Bueno, arekitu honetan eskatzen digute jarraitzea kalkulatzen erro batzuen definizio eremua. Gogoratu, erro barrukoa ezin da izan negatibo. Erro bikoiti badago, errotzaile bikoiti badauko. Horrek zaitxik, beti egiten dugu berdin. Hartu, erro barruan dagoena, berdin du zeroaz eta askatu x. Batzi ekuazioa. X kartu berdin bederatzi, x berdin plus minus iru. Vale? Marra batean, kokatzen ditugu, minus iru eta iru, eta aztertzen dugu ikurrak tarte horietan. Edo, x karratu, barruan dagoen adierazpena x karratu positibo daukonez, parabola bat da gordun zabaltzen dana, eta ikurrak izango dira plus, minus, plus. Bai ordeztuz, edo bai parabolaren marrazkiaz, atatzen dugu ikurrak. Eta hori ipin ondoren, markatzen dugu, noiz dan 0 eta noiz dan plus. Vale? Irua eta minus irua puntu baltza dira. Eta orduan, definizio eremua zein da? Definizio eremua izango da, minus infinitutik minus irura, barne, bil, irutik plus infinitora. Bueno. Beren kasuan, daukagu, x karratu gehi 6x ken 7. Berriro, x karratu gehi 6x ken 7. Berdin 0 eginez atarako dugu, noiz dan 0 barruan dagoen adierazpen hori. Hau da, x izango da minus 6 plus minus erro 6 berbi 36 ken lau bidera bider c gehi 28 zati bi, boten dau, minus 6 plus minus 76 gehi 28 da 74 erroa 8 zati bi, eta okauz minus 6 gehi 8 bi zati bi bat, eta minus 6 ken 8 minus 14 zati bi minus 7. Beraz, bi balio hori ikurten dira. Biak ipintzen ditugu, minus 7 bat, ikurrak aztertzen ditugu, erra 7, borrako eta portxe baten. Eta ikurrak aztertzerakoan, sinuak aztertzerakoan, bai ordeztuz edo bai parabolaren trukuaz, plus, minus, plus geratzen da. Plusak hartzen ditugu, baita zeroak ere, hau da, minus 7 danean zero emoten duenez, bai sartzen da definizio eremuan, eta bat bebai. Beraz, definizio eremua izango da, minus infinitik minus 7 bil batetik plus infinitora. C. C eta D berezia dira. Bueno, erro x karratu. Bueno, baten batek esango da, koño, erro x karratu simplifikatu da eta x da. Bueno, kontuz simplifikazioekin. Vale? Definizio eremua egiterakoan, kalkulatzerakoan, hobeto ez badugu ezer simplifikatzen. Ze simplifikazioekin batzutan arazoak desagertarazten ditugu. Bueno, hemen jartu behar dugu prozesu bardina da. X karratu noiz dan 0, 0 danean, marra baten ipini, 0 marka, eta eskerraldeko balio bat hartuta zeinua kalkulatu, eta eskumaldeko bat hartuta zeinua kalkulatu berri. Minus bat danean, minus bat berri bat denez plus, eta bat danean, bat berri plus, plus. Beraz, zein da definizio eremua? Plusak gehi 0 bebai. Hau da, R osoa. Beraz, definizio eremua R osoa izango da. Beren kasuan, I berdin erro minus x karratu. Berdin, minus x karratu berdin 0. Hau da, x berdin 0 bebai. Marra ipini 0. Hemen, zeinuak aldrebes dira. Hau da, minus bat danean, minus bat berbi bat,
minus, kanpoko minusaz minus emoten dau, eta bat berbi bat minusaz minus. Orduan, negatiboak ez diren sartzen, hartzen dira ez bakarrik positiboak eta 0, kasunetan, puntu bakarra da 0. Beraz, definizio eremua, zein da? 0 puntua. Vale? Erro 0, 0 badako. Bai? Urrengo biak ez diren sartzen amengo zati honetan, beste bideo baten ingo. Vale?